Ongi etorri, berara, hemen gaude, berako plazan, hemen dugu berako herrikotxea, eta ni Josu Irazoki Agirre, legegintzaldi honetan berako alkate naizena. Azkeneko hauteskundetan Bildun izenean aurkeztu ginen. Gure programan herritarrei proposatu ginen udal parte hartzaile bat, irekia, ezkertiarra, euskalduna. Eta proposamen horrekin bat egin dute kasu honetan beratarrek eta beraien konfiantza eman digute 4 urte hauetan gobernuan aritzeko. Ditugu hainbertze idea, erran dugun bezala herrikotxe parte hartzaile bat eta proposatzen genuen, eta bide horretan auzo batzarrak egin genituen joan den urtean, pixko bat legegintzaldia plangintzatu eta ze egin behar ditugun antolatzeko. Eta horietan aritu gara poliki-poliki, oraindik falta dire mordoska bat egiteko. Gero proiektu handixegoetan edo sartuz, aspaldiko urtetan aipatzen ari garen ur horniduran proiektua erran behar dugu, aurtengoan lortzen dugun proiektu hori garatzea. Aspaldiko urtetan berak aurtengo udakin ere bete-betian nabaritzen nahi dugu idortia, eta proiektu hortan da Lesak eta Beran tartean egin beharreko proiektu bat, ur hornidura bermatzeko 2 herrietan. Hori 1.600.000 euroko aurrekontua duen obra, hori da legegintzaldi honetan handiena aurre ikusten duguna. Egia erran udalak aukera ekonomiko handirik ez du proiektu handietan sartzeko, eta kasu honetan Nafar gobernuak diruz laguntzen baitu 180.000, hori espero dugu lehenbailehen egitea. Bertzaldetik orain martxan jarri berri dugu futbol zelaia berritzeko proiektua baitere, gure txokoakin lankidetzan. Gure txokoatik bildu dituzte herriko patrozinatzaile mordoska bat, eta horiek aportazioekin eta futbol federazioekin eta udalarenekin belar artifiziala jarriko dugu, ikusten zelako orain arte belar naturala zen, eta sekulako aurpila ibiltzen dire futbolien jokatzen eta entrenatzeko eta ezin da belar naturalakin, da orduan artifizialakin agitez erraixeko erabiltzeko moduan jarriko dugu Matxadako futbol zelaia. Gero frontoiaren berrikuntzarekin ere hasi ginen joan den urtean zati batian, eta urten espero dugu segitzea, goitiko armailak eta jendiak erabiliz izateko. Egia erran urtean 2 edo 3 ekitaldi koxkorrak izaten dire frontoia oso-osorikan erabiltzea albidetuko zutenak, eta nahi dugu frontoia egoera honean egotia eta ekitaldi horiektan oso-osorik betetzeko aukera izatea. Aldi berian planteatzen dugu frontoiko estatua mantendu, eta ez dakit fase honetan eginen dugun lan hori, baina antzinera begira hor lanpostu bat sortzeko aukera ikusten da, frontoiaren gestiorako, eta lan egoera ere ez baita gitzona, lanpostu bat sortzeko aukera dagoen eta frontoiko martxa horrek segitzeko. Bertze gauzen artean ere aipatu beharko dugu egoera sozioekonomikoa, berakoa. Azkeneko urtetan enpresako eskorrenak eta handienak erranen dugu nahiko ongi daude, edo oinpen mantentzen dire. 2009 urte inguruan krisi goerak jo zituen fuerte, eta ibili ziren erekin eta kaleratzekin eta orain badirudi mantentzen direla. Industria eta mugako merkataritza erranen genuke direla hemen jende gehiena mugitzen dutenak landerat. Eta horiek ongi ez daude, baina mantentzen dire nolapait. Bertzaldetik okertxego daudenak edo mengo bertako merkataritza edo merkatari txikiak eta nekazariak eta erranen genuke. Horiekin ari gara lanean, nola lortzen aldugun jendiak bertako produktuak gehiago estimatzea, bertan gastatzea bere dirua. Azkenian hemen bertan gastatzen baldin badugu diru hori, berriz ere guregana bueltan eltorko delako. Azkenin bertako ekonomia garatzen ari gara, eta kanpora jaten bagara erostera edo merkatalgunea handi horietara, han gastatzen dugun dirua ez da berriz ere guregana bueltatuko. Berriz, bai merkataritzan edo bai bertako produktuak nekazari erosiz, energiakin ere gauza bera ari gara biomasan erabilera sustatu nahizik. Aurreko udalak jarri zuen martxan biomasa planta handi bat, eraikin publiko mordoska bat kalefazioa biomasakin egiteko.
nahiko zenbaki onak ematen ari da, badire gauzak hobetzeko, baina bueno, zenbakiak ateratzen dire, eta zenbakiak garrantzitsuko ditzen zain niri, energia bat, hor biomasan gastatzen dugun diru hori Nafarroko enpresa batek hornitzen du biomasa hori, eta bueno, behinpen dirua hemen Nafarroan gelditzen da, eta horrek eraginen du gero sektori hori garatzea, edo bueno, ez gasan edo gasolian gastatu, eta diru hori Errusiera edo Ameriketarat edo zatzi jakitera non bukatzen duen, ez? Hortan ere ematen ari gara pausuak, efizientzia energetikoan baitere, Altzateko kalean jarri ditugu LED argiak, 3tik bat kontsumitzen dute, eta bueno, hortan ere ematen ari gara, poliki pausuak. Bai, bertze proiektu bat edo asmo bat, ikusten genuen aspalditikan etxe bizitza hutsa uniz daudela herrian, hemen plazan bertan badire batzuk, gehien bat Aldezarrian, Altzate kalean eta ikusten ari gara etxe unitz ustutzen direla, eta ustutzen diren bezala egoera agitz txartzen dela, eta turistikoki badute garrantzia handia eremu horiek, eta nahi dugun nolabait ere etxe bizitza horiek berriz ere merkaturatu edo jendez betetzen ditugun. Eta kostatzen ari da, egiarran administrazio eta burokrazia mantxuak dire, eta kostatzen da gauzak antzinera eta deitzia, baina egin dugu behinpen langile bat kontratatu genuen, eta arek egin zuen azterketa bat, zenbat etxe bizitza hutsak genituen. Horiek badugu beraien kontaktua, badire batzuek prest egonen zirenak udalaren bideaz etxe horiek alokatzeko, bertze batzuk badire berrikuntzak behar dituztenak, hortako igual helduen urterako izango dugu aurrekontuetan partida bat, udalak berritu etxe horiek, eta gero berrikuntza hori kosta den diru amortizatu arte, udalak zuzenean alokatu, eta holako sistemak planteatzen ari gara, eta etxe bizitzan aldetikan ikusten da beharra gehien bat hori, etxe bizitza hutsak edo zaharrak rehabilitatzeko, eta hortako ari gara ordenantza batzuk eta egiten, eta bertze aldetik babes ofizialeko etxe bizitzak egiteko plan pare bat ere badaude, bat agerrako eremuen eta bertziak suhiltzaileen aldian, eta egiarran badituzte urte mordoska bat bueltaka dabiltzala, eta behingotikan ematen aldiguen martxa, eta hor gazteriak pentsatzen dut badula beharra, etxe bizitza babes ofizialekoetako eskaera badago, eta orduan, promozioaren bat ateritzen alden. Bertzetik, gobernuakin, Nafarroko gobernuen aldaketa izan du da, azkeneko legegintzaldi honetan, eta beharrezko aldaketa, azkeneko urte hauetan UPN-ekin ikusi dugu, Nafarroa kiebra egoerara teramen dutela jaitxuan, orain gobernu berriak ere badu nahiko lan, aurreko zuluak tapatzen eta, baina aldaketa poliki nabaritzen ari da, eta espero dugu udaletarat ere aldaketa hori ailatuko dela, ez? Egiarran udalak eskuak lotuak ditugu inbertsioak eta gastuak egiterako orduan, ekonomikoki ez dugu aukera handirik inbertsioetan sartzeko, eta eskatu behar dugu finantziazio egokiagoa udalak herritarrei zerbitzuak emateko orduan, ez? Hor ditugu musika eskola, aurre eskola, zarretxia, hainbertze zerbitzu publiko mantendu beharrak, eta diru handiz joatzen da horietan, eta azkenean Gipuzkoakin alderatuz adibidez, Gipuzkoako herri batek, Nafarroko herri baten aldian, bikoitza jasotzen du biltzen diren zergetan, ez? Zuzenean udalarin baten zion, eta holako finantziazio batekin gauzak egitez berdinak izan entzien, eta herritarrei beharreko harreta egitez hobia izan entzen, ez? Espero dugu zentzu horretan ematen du Nafarroko gobernuak badula asmoa mapa lokalan aldaketarekin eta gauza horiek denak ukitzeko, eta agitza hona izan entzen finantziazioa hobetze bai udalen. Garapenan inguruan ere, ari gara aipatu dugu bertako garapena eta bultzatu nahi dugula, eta horreri begira badugu proiektu nik uste estrategiko bat bastan bidasoa eskualde osorako, eta da lanbide heziketa zentru integratu bat egitearena. Ikusi dugu gehien bat baztango zentrua nahiko larri dagoela bai espazioz bai egoera fisikoz, eta hasi ziren handikan bultzatu dute gehien bat proiektu hau, eta ikusten dugu berakuan ere badela beharra berritzeko eta aukerak sortzeko ziklo berriak eta eskintzeko. Eta ematen du gobernuak ere begi honez ikusten dula planteamendu hau, egon du gara gobernuan edo Nafarroko talde politiko guziekin, denak asmo edo begi honez ikusi dute, ez du inorek kontrako deus erran. Eta egiarran ezin da kontra goten aldenik olako proiektu baten
bateri begira, ez? Formazioa nahita nahiezkoa da garapenan bidean. Ikusten dugu hor badela gabezi bat, formazio profesional lanbizidezik eta Euskadikin konparatuz adibidez Nafarroan nahiko gibelera gelditua da, hor da dire formakuntza duala, gero arratsaldeko formakuntza edo langileen formakuntza badire milaka eremu ukitzen aldirenak eta ematen du lanbide heziketako zentro integratu berri batek horrek denak bilduko lituzkela eta izaten aldela hemen garapen ekonomikoaren motorra, ez? Horko formakuntza hori. Eta hortan pausuak ematen ari gara, erran bezala parlamentuan ere solastu ziren gai honen gainen eta ja gobernua pixko zirikatzen dugun eta martxartzen duen eta legegintzaldi honetan antzinat ditzen alden. Andoni Lasaga naiz, Berako Herri Kirol taldeko arduraduna da ordezkari bat, eta talde hau 2009-2010ean sortu zen, beran Herri Kirol talde bat sortzeko asmoarekin. Aipatu behar da, gure belaunaldi hau 2006an hasi zela, Nele Enguso Igor Lasaga bitartez eta Patxi Pikabea bitartez. Beraiek 2006an uste dut biderlauko sokatira txapelketan parte hartu zutela, eta horren harira Patxik animatu zion urte horretan Herri Kirol taldea sortzea eta Nafarroako herriz herri txapelketan parte hartzeko. Eta egiarran urte hori nahiko zaila izan zen, jendea bilatzeko intentzioekin, abuztuan antolatzen den herriz herri txapelketan, kirolari pilo batek parte hartu zuten urte hortan, aurreko belaunaldietan beran Herri Kirol taldean aritutako parteien bitartez. Eta 2007tik antzinera, beran lantalde bat sortu zen Herri Kirol inguruan, eta urrengo 10 urte hauetan, bai Igor eta bai nire bitartez, Herri Kirolak beran existitu dira. Egia da, 2009an erabaki genuen gure txokoa elkartetik independizatzea, eta gure elkarte bat sortzea, eta orduan sortu zen Herri Kirol taldea. Horruz geroztikan, azkeneko 7 urte hauetan, Nafarroako herriz herri txapelketan parte hartu dugu, udan, abuztuan egiten den ekitaldi bada, eta horretaz aparte, Nafarroako txapelketa kantolatzen dire bai individualki, eta hortan ere bai Koizkorbiltze txapelketan, bai Trontza txapelketan, Txinga txapelketa, Ingudea, eta arlo ezberdinetan parte hartu dugu, eta azkeneko 7 urtetan horretan ibili gara. Kirol elkarte honek berara ekarri duen gauza bat da, urtean zehar hasieran ekitaldi bat egiten zela, Berako Besta gaurretikan, eta azken urte hauetan udalarekin hitzartuta dago, urtean zehar bizpahiru ekitaldi egitea. Eta normalean lehenengo ekitaldia apirila izaten da, Berako erdi maratoiaren bezperan, bertze ekitaldia Berako Bestetako egitarauaren barruan sartzen da, hemen normalean herriz herriko txapelketak hartzen dugu, eta azkena, azken 2-3 urteetan, lurran egunean bertan antolatzen dugun Herri Kirol saio bat da, eta hor urtero ekitaldi ezberdinak hartzen saiatzen gara. Adibidez, urten 2016an Nafarroako Trontza txapelketa mistoa ekarri behar dugu berara, eta hemen biek parte hartu behar duten, ere onduan dauden bi hauek ez dakit parte hartu behar duten, bat ebenpin bat, eta hori. Emakumeak inguruan beran Herri Kiroletan, 2000 urte inguruan, 80 markarro bukaeran, hor talde bat sortzeko asmoarekin, Patxi Pikabeak, neska taldea delkartu zuen, beran exhibizio bat egin zuten, baina ez dut uste lan talde bezala aritu zirela, eta orain azken urte hauetan, ez dago lantalderik nesken arloan, baina bai Trontza txapelketan eta bai Txinga txapelketan parte hartzen ibiltzen dira, eta aizkoran ere aipatu behar da, azken urteetan ere furi ari direla hemengo bi emakume hauek, eta hori zen. Hasieran 2009 urte arte, Berako Herri Kirol taldea gure txokoa elkartea bitartez funtzionatu du, eta 2009an arrazoi ezberdinengatik independizatzea erabaki genuen, eta gu autosufizienteak izan gara, eta horregatik independizatu ginen. Egiarran, lan estraba da, bai ekonomikoki, bai jendea bilatzeko, materiala egiteko, eta hori dena lan estraba da, baina azkenean erabaki hartu genuen, eta hortik antzina segitu dugu. Eta gaur egun
borrela gaude. Egia guain zuzenean udaletxekin kontaktatzen dugu eta diru laguntzak eta dena udaletxekin eta federazioekin. Ez dugu ezer ikuste gure txokoakin eta egia ez da inoiz izan elkarlan bat, egun bat antolatu behar dugula beran kirol eguna, udaletxea edo berako kirol batzordearen bitartez. Gaur egun 15 inguru. Azkenean beti gaude jende faltan eta nahiz eta beran 3.000-4.000 pertsona bizi, beti uztaila iriste aietzen den momentuan, beti jendea bilatzen ibili behar gara. Egia da kirol bat ez dagoela zabaldua eta igual zabaldu beharreko zerbait da. Gu gehien bat, herri kirol taldea Nafarroako herriz-herri txapelketan finkatzen gara eta txapelketa hori antolatzeko ekaina bukaeran uztailan hasten gara. Kontuan hartuta probak abuztuan izaten direla. Normal, lehenengo proba beti berako bestetan izaten da, orduan abuztu hasieran edo uztaila bukaeran, eta ordura horrela begira, nolabait hilabete terri lehenago hasten gara, astearte eta ostegunetan gelditzen gara, korrikaldi bat egiteko eta gero bakoitzak bere kirola lantzeko. Eta zati edo arlo individualetan parte hartzen dugunok, urtean zehar txapelketen arabera. Nire kasuan, ni urte guztian zehar korrik ibiltzen naiz, eta orduan txapelketa hurbildu ahala, hilabete leheneko entrenamiento espezifikoak edo egin behar duten txapelketako entrenamentuak egiten hasten naiz, baina printzipioz finkatzen gara udan eta ekainatik iraila bitarte astean 2-3 elkartzen gara eta txapelketa normalen abuztuko asteburu guztietan izaten da. Ni Leire naiz, ni 2 urte damazkit, herrikiroletan 2 urte eta pixkot, gutxi gora bera. Trontzan, aizkoran, txingetan ibiltzen naiz. Bai dagoela emakumeen jarrera gero eta hobekio da asuntotan da gero eta jende gehiago dago animatzen hau itxera. Ez dugu esango zailago erresago deniz, guk adibidez ez du notatu inongo diferentziarikan sexu aldetikan, emakume edo gizona izateagatikan, aldrebez, laguntza izugarria izan dugu eta izaten dugu horrekin. Eta, nik uste dut txapelketetan eta hori nahiko paretsu joaten direla gizonekin, ez dugu diferentziarik kasu hortan. Bera gehiago, ibilidari baino gehiago txapelketetan. Ni nerea naiz, 5 urte edo 6 eramak ditut herrikiroltan. Eta bai, geroz eta presentzia gehiago dago neskana, eta horren inguruan jendiak ere gehiago eskatzen du nik uste dut. Orduan gehiago eskatu ala gure gehiago animatzen gara, jende ikusten baduzu plazan, erraten zu, zenik zergatik ez naiz gai izango ez? Orduan jendia gehiago animatzen ari da. Eta, gogorra da, nik imaginatzen dut, mutilentzat bezala, azkenean entrenamentua unitzin behar dire, diru aldetik ez da bertze kirolak bezala, irabazten duzunik edo, hemen galdu egiten da dirua, gastu asko du. Eta gehien bat, erabiltzen dugun materiala eta ez dagolako eskura, ez Decathlonen, ez bertze dendetan, behar da biatu bertze maneratan, eta garestiak dire. Garestia da, bai. Baina, gustatzen zaigunez, sustatu behar dugu, eta Bukerrana behar dugu suertia dugula. Badugulako pertsona bat, leku bat, eta bera jartzen dizkigolako denak, patxilarretxea jartzen dugu denak, bai egurra, bai laniteko lekua, bai denbora, bai pazientzia, bai dena guri laguntzeko. Eta horri esker ere, ahal dugula zerbait ateri ez, gure kabuz jarriko baginake, adibidez, beran Andonik eta hauek pixko bat nahiko librego dire, eta pixka bat igual guk ezingo genuke, ez ginen izango, arpan batek zema balio du. 1.000 euro eta... Dirua da, eta izkora onak ere dirua balio dute. Eta denbora, norbaiti zerotik hartuta internatzeko ere, denbora balio du, eta azkenean, esan behar da herrikirola, igual eman bertzaiola pixko bat importantzia gehiago zelan haunitzu batzetikan. Neguan, aztin 2 egun fijo Mugairen. Eta udan gehiago egiten dugu. Estean, irutan edo pixkot maila ona eman nahi badugu San Ferminetan, denak ere entrenatzen gara. Irutan han Mugairen, gero bakoitzak egiten duena bere atletikan. Bi hiru herrikirolak egiten, gero korrika edo mendian edo pixkot bertze gauzatan ere ari behar da. Zure burua ongi ikusteko. Zenbat neska zorete momentuetan? Mugairen gaudez 5 neska edo. Hemen berakoa gara 3 neska, berako herrikirol taldekin pixkot laguntzen edo saiatzen garenak. Eta berez neskak heldu dire baino. Etorkizuna nola ikusten zen, neskan aldetik?
herri kiroltan erran nahi dut. Gehiago ikusiko da, edo mutilago ezela herri biliko zate beraiek ibiltzen dien bezala, edo nahiko zen duten mistoak izatea, edo... Herri bai, gabiltzala. Herri gaude. Eta mistoak, exhibizio mistoak aitzaiz polita gehatzen dire, izugarri polita gehatzen dire. Federazioan aldetik ere erraztasunak ematen dire, zeren neska mutilak elkarlanean ikustiazkenin polita da, lan berdinan. Argi dago neskan eta mutilen indarrak edo kapazidek ez direla igualak, baino elkarlan bat ongi gelditzen da. Oso ekilibratua gatzen da. Federazioak ere laguntzen du alde hortatik. Eta gaur egun nonbait ere herri kirol inguruko ekitalde eramateko, neskak tartzen sartzen bali maituzu, askoz preziatuago dago neskak ikusta aizkoran eta arpanin eta edo zerbait mistoa eta ez bakarrik mutilak. Jendeak gehiago nahi du ikusi edo gehiago txokatzen dio, igual herri kirol munduan sartu ez dago bat, emakume bat aizkoran egur bat mozten ikustea edo arpanean bi emakume egitzea elkarlanean. Eta publikoari gehiago txokatzen dio, eta ez orain arte beti gizonak ibil diren bezala. Orainik zerbait berria bezala ikusten dela. Haupa, ni Patxi Castillo naiz, gure txokoa elkarteko bazkide eta azkeneko legegintzaldi honetan gure txokoa elkarteko lehendakaria ordea ere bai. Gaur egun 1550 bazkideen bueltan ibiliko gara, olako zerbait ere, batzuk gehiago, batzuk gutxixiko. Baino elkarteak ez ditu beti olako urte oparoak eman bazkide aldetikan, lehenago azkenian urte guzti hauetan evoluzio diferentia izan du da. Adibidez, elkarte hau 1991 urtean sortu zen, 2016an gaude, 85 urte ditu, eta bere sorreran, azkenian helburu batzuk finkatu zituen edo zergatik sortu zen elkarte hau, herriari erantzun kultural bat emateko intentzioakin. Hasieran kultura elkartea zen, kirol eta kultura elkartea, orduan herrian gabezi bat edo bertze ikusiko zen bere garaian, 85 urte, kultura aldetikan edo kirol aldetikan ere bai, eta fiskot helburu horiek jarrita antzinean, nik uste horregatik sortu zela elkartea, antzineko paperetan eta ikusten den bezala, ikusten da nola elkarteak ze gauzak egiten zituen bere garaian, nola gaur egun egiten ez diren gauzak egiten zituzten bere garaian, eta baita ere alderantziz ez, gaur egun guk behar ezberdin batzuk ikusten ditugu bere garaian ikusten zirenarekin konparatuta, eta orduan evoluzio konstante bat izan da elkarte honetan, gizarte guztian bezala. Hasieran, orain Janmoteneako egoitzan gaude, Janmotenea gure txoko elkartearen egoitza da, baina hau ez da izan, hasieratik gure egoitza izan. Hau 1980an erosi zen, hau herriko etxe bat zen, herriko baserri bat. Honen aintzindikan legia karrikan ere zegoen etxe bat eta hor bulego batian edo pisu batian biltzen ziren orduko bazkide eta orduko zuzendaritzako kideak. Eta erran bezala 1980an erosi zen Janmotenea ikusita behar diferentiak zeudela, azkenean kirolak ez dire bakarrik egiten, kirolak ere materiala du eta materiala gordetzeko dena pisu batian ez da kabitzen, dena solairu batian ez denez kabitzen, behartzen zerbait ere ondixegoa. Eta adibidez, kultura aldetikan dantza taldea ere badago, eta orduan dantza taldeak ere material haunitz eta arropa haunitz behar du, eta horregatik azkenian Janmotenea erostea, salgai zegoela eta erostea erabaki zen. Elkarte hau antolatzeko orduan, gaur egungo funtzionamenduekin konparatuta, aipagarriena edo izan daiteke bere garaian elkarteko estatututan jartzen zuela elkarte honek ez zuela zentzu politikorik, baina bazuela zentzu erlijioso bat. Bere garaian azkenian 31. urtean sortutako elkarte batian, bakigu garaia joan nola izan ziren, urte horietatik antzinera ere nolako urteak izan genituen herri honetan, eta normala da zentzu erlijioso bat izatea, baina normala da ere bai
urteen poderioz hori ere aldatzen joatea, eta gaur egungo estatututan ikusten da ez dula ez zentzu politikorik eta ez zentzu erregiosorik, eta nahi duten guzientzako irekitako elkarte bat dela. 4 urtean behin zuzendaritza aldatzen da, edo berritzen da, aldaketarik ez bada eman nahi. Eta urte guztian zehar egiten diren gauzen artean, ekitaldiz gain urte guztiko planak ere badaude. Erran bezala, kirol elkartea da, eta kirolen barrenean futbola dago, pilota ere badago, txirrindularitza ere badago. Txirrindularitza taldea ez dago, baina bai egiten direla ekitaldi batzuk. Urtean zehar 3 lasterketa egiten dire, maiatzeko 2. edo 3. hastian Felix Errandonen memoriala egiten da, juniorrentzako txirrindularitza proba. Gero uztaila bukaeran, berako beste natarian edo berako saria ospatzen da. Eta gero hori kadetentzako proba da, eta gero iraileko azkeneko igandian, goizez, iraileko azkeneko igandian, goizez, BTT edo berako trabesia egiten da bizikletan. Hau, kompetizio kutsu hori edo lehiaketa kutsu hori kenduta. Hortaz gain, gero hortik hilabote batera, kirolakin lotua, Lizuniagako igoera ere ospatzen da, 4,9 kilometroko ibilbidea duen lasterketa, Estegarako frontoitik hasita Lizuniagako kaskora arte joaki den asfaltozko lasterketa, eta hori antolatzen ere ibiltzen gara, Mantxaleko elkartekoekin horiekin ere elkarlanean. Eta hori izaten da urriko 4. larun batean. Zergatik erraten duten urriko 4. larun batean dela, urriko egunean, urriko 4. igandian, beran ezaguna egin den bertze egun bat dagolako, eta hori ere guk antolatzen dugulako, lurraren eguna da. Azkenean, lurraren eguna deitzen zaio, lurraren eguna da historikoki igandian egiten zelako, baina azkenean hainbertze gauzara jartzen ditugu hor, larun bateko agenda ere, pixkot horren arira ere betetzen dugula. Zer den lurraren eguna? Lurraren eguna, izenak erraten du bezala, lurrak eta ematen dituen fruituak eta lurrak eskaintzen dizkigun gauza guztien inguruan, feria egun bat antolatzea da. Bertze herritan feria egunetan eta aziendak ere badaude, kasu honetan gure herrian aziendarik ez da izaten egun horretan, baina bai lurra lantzeko eta lanabesak eta horren erakusketa bat badagola, herriko elkarte ezberdinek eskolek ere bai eta postua jartzen dituzte bertan, beraien irteerak eta egiteko dirua bilatzeko, artisauak ere etortzen dire desente, beraiek lan hortan egoteko, eta azkenean feria egun bat da. Hortaz gain ere, bertze ekitalditzen ditugu, bertsolariak, trikitilariak, sagardo eta gaztaleiak eta erromeria ere izaten da, herri kirolak azkeneko urtetan ere bai, barazki opil lehiaketa bat egiten da larun batean, eta azkenean asteburu hortan mugimendua sortzen da lurraren egunan arira. Kiroletan, kirolak epatu ditut ja, bertze kontukin sartu naiz, bertzalde ere, dantza taldea ere badago, bere garaian, 30 baino lehenago dantzak ere bazauden, dantza taldea ere bazegon, hala diote paperek, eta horiek biltzeko eta elkarte bat ere bada gure txokoa. Herriko dantzak dantzatzeko helburuakin, berako bestak San Estebanetan dire, abuztuko lehenbiziko hastian, eta abuztuak 3an egiten diren, gaur egun egiten diren dantza horiek dantzatzeko helburuakin sortu zen gure txokoaren dantza taldeko atal hori. Eta azkenean urteekin, dantza horiek dantzatuz ere bai, aparte dantza horiek irakasten ere ibili izan dire hainbertze eta hainbertze monitore, hainbertze eta hainbertze irakasle, ordu desiente sartuaz, eta azkenean berako dantzak iraustiaz aparte, dantza ezberdinak, Euskal Herriko dantza ezberdinak irakustea izan da helburu bat. Dantza, euskal kulturakin eta euskal dantzakin pixkota laitzeko herria eta jendiak ere ikasteko eta ikusteko batez ere. Orduan, 3an egiten da ohikoa diren berako makildantzak, bordon dantza goizean eta txaldean berako horrezkoa, eta azkeneko urtetan abuztuaren 2an edo 3a baino lehentxiko egiten da olako jaialdi bat
urtean zehar ibiltzen diren dantzari guztiekin urtean zehar ikasetako dantzak irausteko. Hori berako bestetan eta urtean zehar azkenean auzo ezberdinetan dauden bestak, bai altzaten, agerran, hilekoetan, eta gero irtera desente egiten dire, eta horietara ere Bertze herriko dantzariekin eta harremana lantzeko, hortako ere badugu dantza taldea. Eta dantzako atalakin edo bukatzeko, dantzarikiki egunare antolatzen da, orain arte irailaren bukaeran egiten zen, azkeneko urtean erabaki da data ere aldatzea igual hobe izango zela, bertze arrazoien artean, adibidez kanpoko taldeak eta lortzeko erresiago izango zelako, eta azkenian ekaineko lehenengo asteburuan eginda urten. Eta azkenian horire, herriko dantza txikienak herrian zehar dantzan ibiltzeko, beraien gurasoen pozerako, horire badugu. Eta horiek ditugu urtean zehar ditugun, ekitaldi jarraipen horiek ez, gero badaude urte guztian lanean ez direnak ibiltzen, baino badituztenak data batzuk, adibidez lehenago duela urte desiente margo lehiaketa bat egiten zen, aire libreko margo lehiaketa bat, eta lehengo urtean ideia horrekin bueltaka jarri ziren bazkide batzuk, eta hori berreskuratzeko asmoz agertu ziren. Gure ganatorri ziren zuzendaritzara, proposamena luzatu ziguten, eta baietz, hau berreskuratzeko intentzio baldin badago saiatzeko, eta proba egiteko, eta ikusiko dugu funtzionatzen duen edo ez. Eta egintzen, iazko irailaren 3. asteburuan egintzen, igandian egintzen, parte hartzaile desente animatu ziren, 30-tik goti, eta horrekin ere, emaitza horrekin ere konten gelditu ginenez, bai gu eta baita hori antolatzen eta lanketa hortan ibili ziren bazkide horiek, berez urrengo urte honetan ere berriz ere egingo den ekitaldi bat izango da. Eta hortaz aparte, azkenean hilabetero badugu zerbait. Inauterietan, pentsatzen hasita, azkenean inauterietan beran inu eta hartzaileak dantzatzen dire, berako inu eta hartzaileak irakusteko eta antolatzeko ardura gure txokoako dantza taldea izaten da. Gero, aipatu bezala lasterketak eta ditugu hor, urteroko lana futbola eta pilota azkenian urtean zehar ibiltzen dire, aste tartez entrenatzen eta aste urtean partiduak jokatuz, gero pilotak ere udan berako bestetan eta jaialdi batzuk eskaintzen ditu. Eta behin bukatuta uda hori, gero jazten gara begilaia Eguberritan izaten ditugun kontutara, eta Eguberritan aipagarrienak herri guztietan edo herri ginetan bezala olentzeroa izaten da, eta beran olentzeroa ospatzen da abenduaren 24an, eta 31an Dios te salve ospatzen da. Orduan, horren antolatzaile ere gure txoko elkartea da, bertan hemen guk den leku honetan egiten dire entsaioak, kanta batzuk daude eta kanta horiek entsaiatzen dire, gero 24an kantatzeko eta baita 31an kantatzeko. Eta bertzetikan, horiek dire, hola gointik, seguzkina baten bat antziko zait. Ez nago, ez dakit, baten bat izango da antzi dena, baina horiek izaten dire urtean zehar egiten ditugun ekitaldiak. Eta bazkideen aldetik, evoluzioa konstantia izan da, azkenean urtez urte bazkide gehiago animatu dire, arrazoia da, anitzetan futbolean aritzeko, futbolean aritu nahi duten neskamutilek bazkide izan behar du elkarteko bazkide, azkenean nahi izan edo ez, holako gauzak eta bere gastu dituzte, materialean eta azkenean futbol federazioekin tasa batzuk daude, eta hainbertze historien artean bazkide izan behar dute, futbolean aritu nahi dutenak, pilotan aritu nahi dutenak ere bai, dantzan aritu nahi dutenak ere bai, azkenean gastu horiek denak den artean betetzeko. Orduan, bazkideen progresioa urtetik urtera gehiora izan da, baina aipatzekotan, aipagarriena, justo data bat izango zen 1980 lehenago aipatu dut, Jamotenea egoitza erosi zen urte hori izan zela. Lehenago legia karrikan zegoen kokaturik elkartea, instituzio bezala, eta
leku faltagatik, nola erosi nahi zen jamotena, bazkideen beharra ere izan zen hor, azkenean diru kopuru handia zelako itxiera erostea, kanpaina bat egintzen, erranez, irakutsi ze elkarteak zer egiten duen herriangatik, eta ze beharra duen herriak gure elkarte honekiko, eta azkenean helburua hori jarri zen jamotena erosi nahi zela, eta orduan kanpaina horren bitartez bazkide berria honitz egin ziren, horien diruak indenen artean jarrita, etxe edo eraikina hau erosteko. Eta eraikin hori erosi bezala, azkenean moldatu ziren gauza batzuk eta bertze batzuk, eta ikusi zen beko solairuan tartea zegoela, sotoa zen hortan, tarte bat zegoela elkarte gastronomikoa ere egiteko. Edo elkarte gastronomiko bezala erabiltzeko leku bat ere ongi dagoela, azkenean solairuaz aparte kanpoko aldera, errekaldera ere badago tarte bat, hola terraza gisako bat, eta erabaki zen hor ere elkarte gastronomikoa jartzea. Orduan gaur egun ditugu 11 mahai daude, bazkide guztiek nahi gaina erabiltzeko. Garbitzaile bat dago azkenean elkartea txukun mantentzeko eta baita bazkidek afaldu edo bazkaltzen badute hori ere plater horiek eta garbitu ahal izateko, eta edariak eta bertan daude, suak ere duela ezaunitz, sukaldian obra egin dela, duela ezaunitz diot azkeneko hamarkadan izan delako, lehenago sukalde txikigoa izaten zelako, eta gaur egun su gehiago jarri dire, leku gehiago ere badago, eta azkenean elkarte gastronomikoak ere antzinera egiten du, ikusita jendiak ere ze behar ditun edo ze proposamen luzatzen dizkigun. Adibidez, gaur egun dago bezala ongi dago, baino badaude gauza batzuk igual hobetu beharko liratekenak, adibidez elkartera jaisteko malda bat dago, eta malda hortan ere ez legoke ezkita begirari gara barandila bat edo jartzeko, mugimenduak eta ongi burutuzen dituzten pertsona helduak edo dene delentzako, beraientzako ere erosoago izatea, jaistia. Adibidez ere, uhartu gara, edo azkeneko urtetan ez dugu garrantzi gehiegirik eman, baina beharrezkoa iruditzen zaigula pertsona horiengan ere pentsatuz komun bat adaptatzea, eta gurpildun aholkiak sartu ahal izateko, eta horren arabera hori ere lantzen hasiko gara. Bizkot buruari bueltak ematen dizkiegu, baina oraindikan ere badaude gauza batzuk landu beharrak. Eraikinean kanpoko aldian malda bat zegon, bulegotara ailetzeko, malda bat dago, barkatu, baina malda hutsa zen. Eta malda hutsa izatetik, horrek ere bere arriskoa azulako, olako barandila bat, esi bat jarri dugu. Eta, aipagarriena da, gurekin lanean ibili den arkitekto horrek ze ideia izan duen, eta azkenean esi hori ez dela esi normal bat, gure txokoa izena jarri diola, eta parez pare jarrita ez da irakurtzen, baina olako mozketa batzuk eginez eta hola, irakurtzen dela aldez begituta, eta horren arabera, elkarteari ere toke berri bat emateko, eta jendia gustora gelditu da, kanpoko jende guztiak ikusi du eta zorionak eman dizkigu, guri baita arkitektuari, eta egunetik egunera ari garela berrikuntza batzuk egiten. Azkenako hamarkadan ere ganbara zena, ganbara etxon kristo zegon, zikina zegon, estanteriak zegoen eta hola, eta etzen ere soberarako ibiltzen. Eta hori ere erabaki zen, pixkot garbitu, ustu, eta zerbait egitea. Eta adibidez, dantzataldeak, orain gaur egun, hemen jamotenea eraikinean, ganbara ibiltzen du bere entsaio lokala bezala. Eta aparte, udalak guztien digun, ez tegara pilotalekoko lokala ere bai, orduan bi lokalen artean, baute lekua dantza egiteko. Baute lekua dantza egiteko, azkenean dantzan ibiltzen diren aur guztien artean, bort urtetatikan, bort 6 urtetatikan hasten direla, eta gaur egun zaharrenak, helduetan zaharrenak 30 izango ditu gehienez ere, denen artean bagarelako 200 eta 250 dantzaritik gotxi. Eta orduan denak abitzeko azkenean ensaiatzeko ere lekua bihar da. Eta futbolen ere bertze ibiltzen dire, pilotan ere gutxi xigo baino ibiltzen dire desente.
Eta azkenean, herriari erantzun kultural eta kirol erantzun bat emateko irtenbide bizela jarri zen hori izan zen helburua bere garaian, eta gaur egun ere, oraindik ere helburu horrekin segitzen dugu, eta nik uste bete modu batean edo bertzean betetzen dugula eskaini behar den eskaintza guzti horrekin. Bertzetik, gaur egunera pasaz, historian aipamen batzukin ditugu, baina hor gelditzen direnak gaur egun arte egin diren gauza guztikin. Eta, errateko moduan, elkartearen finantziamendua, elkarteak, erran bezala, bazkideak ditu, urtero kuota ordaintzen dutenak, 18 urte bitartekoek eta gero 75 urtetik gotiko guzti horiek 18 ordaintzen dituzte urtean, eta 18 eta 75 urte bitarte hortan, 30 euro ordaintzen dituzte bazkideek urteko kuota bezala. Berez hori da finantziamendua, hori da elkarteak bizirauteko beharrezkoa duen finantzamendua. Eta gero azkenik ekitaldi batzuk daude, kirol ekitaldi batzuk, eta horiek ere gastu handia dituztenek, udalak izaten ditu partida batzuk, kulturako partida batzuk eta kirolako bertze partida batzuk. Eta horrekin ere laguntzen digute, bai futbol zelaian mantenimenduan, eta baita beharrezkoa ditugun ekintza guztietarako. Orduan bi adar horiekin edo bi zutabe horiekin moldatzen gara bat bazkideen kuotakin eta bertzea udalak edo eskaintzen dizkigun aukera horiekin. Eta urtean zehar egiten dugun lanketa hori, urtean zehar zuzendaritzako kideak biltzen gara, astero, asteazkenetan, 7:00-atikan 9:00 arte. Eta, hemen biltzen gara jamotenean bulegoan, bertze azkenean diru kontuak egiten ditugula, datozen ekitaldiak egiten ditugula, bazkideek eta dituzten zalantzak eta gauza konpondu nahiak, eta, beti biltzen garela, azkenean alo tonto, baina baitugula gauza desiente egiteko. Hemen, atiak ireke ditugu nahi duten guzientzako, 7:00-atikan 9:00 arte. Baina okerrena izaten da azkenean, jendia heldu dela eta gauza bat egiten ari zarela eta ez dakiz bat, azkenean bedetzetan zaudela jendia behaltzen igual, baina hendikan ere igual 10 edo 11 arte hemen segitzen dugula, ordenagailuan antzinean edo dena delakoa. Gaur egun, lau bazkide gaude zuzendaritza osatzen dugunak, lehendakari ordea, idazkaria eta diruzaina. Eta gero bertzetikan, erran bezala, elkartea garbitzen duen, bertze bazkide bat dugu hori kontratupian. Eta urteroko lana hori da, astizkenero bildu, bazkidei behar duten arreta eman, eta datozen ekitaldiak eta antolatzen joan. Eta gero legez eta bazkide guztien antzinean, egoeran berri emateko, urtero martxoa, apirila tarte hortan, batzar orokorra egiten da, bazkideen batzar orokorra, bertan aintzineko urteko diru kontuak eta aurkezten dire, balantza ekonomikoa, ekitaldien ere balantza bat egiten da, sail bakoitzak ez dut aipatu, baina kirol edo kultur sail bakoitzak bere arduraduna edo bere bokala du, txirrindularitzan badago bat, futbolean kasu honetan baditugu bi, pilotan ere baditugu batzuk, dantzan, azkenean kultura bailurraren egunan laguntzen dutenak eta larian ibiltzen diren batzuk, margo lehiaketan ibiltzen diren naunitz, eta denen artean osatzen dugu batzar orokor horretan aurkezten ditugu kontuak eta galde erantzunak eta jendian kexak eta proposamenak eta denak jorratzen ditugu egun batzar horretan jasotzen ditugun kontuen arabera. Eta bertzetik, hauek izan nintzen, más o menos, urtean egiten ditugun gauza guztien, aipamen zabal bat, ez? Aipatzekotan, jende desente dago, 1550 bazkide jende haunitz da, gehienak aspalditik eginek dire, baina badaude urtetik urtera, onditzen joak egin elkarte honetan, bazkide gehienak berrienak izaten dire, bazkide gaztiak, erran bezala, dantza edo futbola edo horietan parte hartu nahi dutelako.
Orduan, aipatzen alda jende gazte, desente dabil elkarte hontan, elkarte gastronomikoak ere hortara laguntzen du, azkenean, beran bertze elkarte gastronomiko batzuk daude, baino gure alde dagon datu bat da, parrilla edo brasa guk bakarrik dugula, eta jendea honitzek behar dula edo nahi dula, eta orduan baten bat etorri izan zaigu eranez, heldu nahi zonat, bazkidin nahi zemengoa, azkenean elkarte gastronomikoan parrilla bat duzuelako, eta hori ere moldatzen saiatzen gara, egunetik egunera jendia ibiltzen zaigu hemen zerbait hartzen edo afaltzen edo bazkaltzen, eta hori ere pixkot elkarterei bizitasun pixkot emateko aukera ona da. Eta evoluzioan aldetikan pentsatzen jarrita, gure elkarte gastronomikoan adibidez diferentzia bat bertze elkartekiko izaten alda, hemen, zorionez hemen, emakumeak lasaitasun guztiakin ibiltzen aldirela sukaldian. Eta bertze guztiak bezala hemen bazkide gara denak, bai emakume, bai gizonezko, eta hemen ez dagoela inolako arazorik, desgraziz bertze elkarte batzutan ikusten dugu bezala, sukaldia makarrikan gizonezkoak sartzen aldirela, eta hola, hemen kasu honetan ez dugulako arazorik. Suposatzen dut, ni gazte xamarra naiz eta ez dutolako arazorik bizitu sekula, baina suposatzen dut bere garaian, gizartea olakoa zen bere garaietan, eta suposatzen dut aldaketa bat emango zela zentzu hortan, gizonezkoak ibiliko zirela, baina, erran bezala, elkarte gastronomikoa 80tik antzinera sortutako zerbait ere da, eta izango zela, suposatzen dut, izango zela jende multzo bat edo ados ere etzena egonen, emakumeak elkarte baten barrenian sukaldian ibiltzeakin, baina, gaur egun gauza naturala da, azkeneko urtetan, gizarteak eta elkarteak elkarrekin eskutik evoluzionatu dugu, eta problemarik ez dago emakumeak, bai elkarte gastronomikoan eta baita bertze hainbertze zentzutan parte hartzeko kiroletan, kultura arloan, eta denak hemen emakume edo gizon baino gehiago hemen denak bazkide gara, hemen denak herritarrak gara, eta hemen denentzako irekia dagoen instituzioa da gara. Eta instituzio edo elkarte aipatuta, eta lehenago bertze elkarte batzuk aipatuta, beharrezkoa dugu bai guk elkarte bezala eta baita herriari begira ere, elkarlan bat bertze elkarte batzukin. Azkenean gu bakarrik ez gaude munduan, gu bakarrik ez gaude beran, badaude elkarte gehiago eta eskerrak badauden elkarte gehiago, guk bakarrik dena ezin dugu egin. Burura heldu zaizkiten gauza batzuk, adibidez direla lasterketak, ez? Bai txirrindularitza lasterketak eta baita Lizuneako igoera korrika egiten den lasterketa hori. Adibidez Lizuneako igoeran gu bakarrik ezingo genuke egin, gu ez garelako hortara dedikatzen, gu ez gara korrikalariak, eta urtean behin egiten dugun lasterketa baterako ere, lanketa ere ez dakigula, igual ezin dugula, ongi jakin ere nola egiten alden. Eta orduan eskerrak Mantxale lasterketa taldea dagon, horiek bai urtean zehar ibiltzen direla lasterketak eta antolatzen, eta lasterketa ezberdinetan parte hartzen. Eta horiekin, horieri esker edo horiekin elkarlanean antolatzen dugu Lizuneako igoera. Sariak banatzen ditugu eta sariak adibidez banatuta gero lunch bat antolatzen digutelako, bai Mantxalekoek. Eta horieri esker eraunten aldugu antzinera Lizuneako igoera. Eta txirrindularitzan bertze. Txirrindularitzan azkenean beharrezkoak izaten ditugu eta hau azkeneko denboran eta pixko eta barra eman dugu horrekin bolondresak animatzea. Hemen ez da nahikoa txirrindulariak ibiltzeakin, hemen ez da nahikoa gure bulegoko lana, bai federazioakin solasaldiak eta ambulantziak eta medikoak eta dena kontratatzea, ez da nahiko horrekin, azkenean bolondresak behar dire karretera olakoa delako. Karreteran bidegurutza honi zaude, irteran honi zaude, eta horiek kontrolatzen ibiltzeko. Momentu batean abertzean bidegurutze bat libre uzten baldin bada, inolako vigilantziarik gabe, eta lasterketa baldin badabil karreteran zehar, gauzak pasatzen dire, Murphy ere hortikan dago bere legiakin, eta kotxeak ataitzen dire biharrez diren lekutikan, eta azkenin izaten aldiren aberiak izaten aldire kristonak. Eta azkenin lasterketa bada, neurtua dago, jendiak puntuak eta izaten ditu eta txapelketa bat, kirol txapelketa bat da, eta azkenean ezin dugun utzi da
jendia ibiltzen hemen paseatzen dagoen bezala. Orduan, bidegurutze guztiak kontrolatuak izan behar ditugu, justo lasterketa pasatzen den momentuan, itxia egoteko eta kotxeak eta ez mugitzeko dauden lekutik. Orduan, kalkulak aterita, bai beharko genituzkela lasterketa, azkeneko urtetako lasterketak eta begituta, ze ibilbide duten eta hola, 30-35 pertsona inguru, hori, bidegurutze kontrolatzeko, eta baita ere bertze honitz, motoan ere ibiltzeko, karretera generalian, beti kotxeak dabiltzelako, eta horiek ere pixkot gelditzeko edo abisuak pasatzeko. Eta beti ez dugu sorterik izan bolondresekin, bat ematian ere, bolondres nahiko etzegolako, lasterketara bertan beti utzi behar izan dugu. Zaigu sobera gustatzen bertan beti utzi behar izatea, baina ez dago hemen kontua arriskatzen ibiltzeko. Eta orduan erran bezala, bertze elkarteen beharra ere izaten dugu orduan, erran bezala lehenago Mantxala aipatu dut, Mantxalekoi ere abisatzen zaie, eta beraiek ere beraien artean mezoa zabaltzen dute, hor ere bolondresak lortzeko. Eta adibidez, Agerra auzoan biribilgunea dago, rotonda bat dago, eta azkeneko urtean, azkeneko lasterketa guztietan, Agerra menditaldea elkarteakin solasian jarriz, beraiek arduratu izan dire, beraien auzoko bide gurutzetaz. Eta, behintzat, haiek arduratzen direnez, guia horrekin lasai gelditzen gara, eta lana ere gutxiago izaten dugu. Eta bertze, hauek ekitaldi, kirol ekitalditan eta kultur ekitalditan, azkenian lurraren egunan, beti izaten dugula jende beharra, azkenian mai pila bat daudelako, garbiketa delako eta hainbertze historia, guraso elkarteak, eskoletako guraso elkarteak biltzen dire, 3 eskola daude beran, 4 eskola daude beran, lehen hezkuntzako 3, eta gero DBH bigarren hezkuntza institutua dago. Eta orduan denen artean, 3-4 eskolen bitartean, guraso taldeetako jendia animatzen da, edo animatzen ez baldin bada, erdi behartzen zaie, etortzera, eta denen artean ahalik eta hauekina eraunten da lan hori entzinera. Eta gero aparte, bazkide izan gabe edo bazkide soila izan dare, lanian dagoen jendia, elkartetik kanpo dagoen jendia normalian urtean zehar, baina justu ekitaldi baterako edo bertzerako animatzen diren horiek. Erran bezala, margo lehiaketa urtean zehar zuzendaritzan parte hartzen ezun batek edo bik antolatzen dute, baina justu hortako dedikazio esklusiba dute hortara olentzerotako eta inauteterako, eta azkenian elkartean lan egin behar dugu, ondoko elkartekokin ere lanian jarri behar gara, eta elkarte ez aparte, jende normanako bakoitzak ere kontatzen du herri honetan, eta gure elkartean ere bai. Eta azkenian, denen artean lortzen dugu bizkot, herri honeri bisitasun bizkot ematea zentzu horretan. Eta zer ematen diogun elkarte bezala herri honeri? Asiatik, behin eta berriz erran duten bezala, asiatik erran bezala eskaintza kultural bastante handia, eta kirol eskaintza nagusiena ere guk dugu. Azkenean, saskibaloia dago, pilota dago, saskibaloia guk ez dugu, pilota badugu, baina bortziriak elkarte ere badago, Mantxale dago ere bai, baina hortaz gain, futbolan inguruan, dende xenten mugitzen da, pilotan eta ibiltzen direnak, eta azkenean denen artean, guk kirol eskaintza hori zabaltzen dugu herriko eta herritik kanpoko ahalik eta jende gehienari, eta azkenean gaztiak eta kirola uztartzea beharrezkoa da, eta hori eskaintzen dugu, eta gero kulturalki, erran bezala feria eguna guk antolatzen dugu, eta hainbertze gauza ere bai. Daude elkarte guraso taldeak eta azkenean korala dagoela, eta musika taldeak daudela, eta holako jaialdi ezberdinak ere antolatzen dire, baina gure elkarteak ere bere lekua du herriko kulturan barrenean, azkenean ez dedikazio esklusiba koralako ezela koroa eta kantatzeari, edo musika taldeek musika sortzeari edo musika jaialdiak antolatzeari, baizik eta guk egingo ez genuken zerbait ere zabaltzen dugula, adibidez, jendia kantatu nahi ez duna, baina olentzero kantatzera animatzen dena. Edo dago jendia,
feriataz eta animalitaz eta artisautzaz ez dakina deuz, baina hor dagoen lurren egunan. Eta badago jendia ere, pues, ni adibidez, nik ez dakitela pintatzen, nik ez dakitela margo bat ongi egiten, margo lehiaketan horre ibili behartzen dugu, pues, kontu batian obertzian, ez margotzen, obviamente, baina langintza hortan. Eta, bueno, eta bertzerik gabe, hauek dira elkarteak edo beti izaten dituen kontu guziak, eta mendikan eskerrak eman jendiari, beti hemen lanian eta laguntzeko presa egoten diren horieri, eta segiteko dugula ahalik eta gauzak hobekien egiten, ahalik eta hobekuntza gehien sortzen bai jamotenean egoitzan barrenean eta baita hemendik kanpore bai. Eta ditugun gabeziak ditugula, eran bezala oraindikan ere gure estazioak edo jamotenean hobekuntza batzuk egin behar direla, komuna dela edo malda hobetu edo lako zerbait, horiek ere antzinera eraminez, denen artean pixko antzinera egingo dugu eta elkarte eta herri hobe bat osatuko dugu.